Kaixo, ariketa honetan ikusten dugunez, daukagu baloi bat, gora jaurtitzen duguna 20 metro segunduko abiadurarekin, eta galdetzen digute ea zein izango den lortuko duen altuerarik maksimoa. Ondoren jaitziko da, eta galdera da, zenbat denbora behar duen altura maksimo horretara iristeko. Ariketa hauetan beti jarri behar dugu gure referentzi sistema, kasu honetan igidura vertikala gertatuko denez jarri dugu referentzi sistema vertikala, I letra grekoarekin adierazten duguna, eta beti erabakitzen dugu ariketako punturikoa zuena, kasu honetan lurra, izatea I berdin 0. Hau da, jatorria. Hemen, hainbetik hasten gara kontatzen, bale? Eta horregatik, zenbakiak gora egiten dutenean, zenbakiak gero eta handiagoak izango dira, eta bera egiten dutenean, negatiboak. Baina kasu honetan lurra zen daiteken zeharkatu, balio guztiak positiboak izango dira. Gainera esaten digute, abiadura hasieran direla 20 metro segundu. Beraz jarriko diogu azpizero bat adierazteko dela hasierako abiadura. Eta hasieran lurrean aurkitzen denez, badakigu baita ere, bere hasierako altuera izango direla 0 metro. Altura jakin baten hasiko balitz, beste bat izango litzateke bere hasierako posizio vertikala, kasu honetan lurrean dagoenez 0 metro. Baita ere gogoratu behar dugu igidura vertikalean beti dagoela azelerazio bat. Azelerazio hori balio du -g, eta da gravitatearen balio, eta balio du -9,8 metro zati segundu karratu, eta bera egiten du beti. Berdin dio pelotak gora, edo bera egiten dagoen. Pelota gora egiten duenean, bera bultzatzen du, eta bera dagoenean gehiago bultzatzen du bera. Beraz, hori beti horrela izango da. Orain azelerazio bat dagoenez, idatziko ditugu igidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioak. Orduan hemen egingo duguna, gure bi igidura ekuazioetan, posizio eta abiadura ekuazioetan, ordezkatu ditugu ezagutzen ditugunak. Adibidez, hasierako posizioa badakigu zenbateko den. Hasierako abiadura badakigu zenbatekoa den. Eta azelerazioa baita ere, esan dugunez, beti balio du -9,8, beraz, baita ere, hau ezagutzen dugu. Idatzi ditugun hauek dira igidura ekuazio zehatzak. Eta hauek dira orokorrak, zehatzak dira gure baloiari aplikatzen dizkigulako gure igidura ekuazio orokorrak. Galdetzen dugute, noiz, zein alturetan lortzen den altura maksimoa eta zenbat denbora behar duen horretarako. Orduan, jakin behar duguna da hurrengoa. Pelota gora egingo duela eta erortzen hasi aurretik, altura maksimo horretan dagoenean, une labur batez geldirik geratuko dela. Beraz, altura maksimoa, horrela jasiko duguna, Imax kalkulatzeko guk badakigu abiadura 0 izango dela. Justo une horretan, eta gero, da positibo txikiagotzen da, 0, eta gero, bera egiten duenez abiadura negatibo bihurtuko da. Gure helburua da, jakitea noiz gertatzen den hau. Abiadurari buruzko informazio daukagunez, erabaki behar dugu honetan edo honetan jartzen dugun. Hemen abiadura ez da inondik agertzen, beraz, hau ezin dezakegu erabili. Aldiz, hemen badaukagu abiaduraren igidura ekuazioa. Sartzen badugu hau hemen, kalkulatu dezakegu noiz gertatuko den hau. Beraz, formula honetan 0 jartzen badugu, atera dezakegu noiz gertatzen den, hemen jarri duguna. Askatzen badugu, hau bestaldera pasatzen positiboa delako, geratzen gurrela, gero zatitzen pasatu behar dugu, eta emaitza izango da 2,04 segundu. Hori da, behar duen denbora, puntu altuena lortzeko. Eta da, zenbat denbora behar duen horretara iristeko, galdera. Baina galdera da, zenbateko izango den altuera maksimo hori. Orduan, nola gu dakigunez noiz egongo den hemen goian, lortu dugulako denbora hori, denbora hau orain sartuko dugu posizioaren ekuazioan denbora agertzen den lekuetan, hau da hemen, eta orduan lortuko dugu zein den Imax. Ikusten dugunez, ekuazio honetan, zergatik erabiltzen dugu hau posizioa adierazten dugulako, eta eskatzen dugutenez altuera maksima eta altuera posizio bat denez, hau erabiliko dugu, eta denboran jarriko dugu lortutako denbora. Jartzen dugu, hau biderkatzen dugu lorteko, hau biderkatzen dugu lorteko, kenketa egiten dugu, eta lortzen dugu, pelotak lortuko duen altuera maksimo izango direla 20,41 metro.